Bueno, funtzio hau deribatzen hasi baino lehenago, berretzailea pasatuko dugu aurrera biderkatzen, bai? Hau ez da deribatzea, hau da logaritmoen propietateak aplikatzea. Gogoratu, logaritmo baten argumentu osoa berretzaile bat baldin badu, orduan berretzailea pasatu dezakegula aurrera biderkatzen. Adibidez, hori izan beharrean, hau izango bagenduan, x berbi gehi baten logaritmoa zati x, hemen ezingo genduan hau egin, ze begira berretzailea ez dago argumentu guztia berretzen. Orduan ezin da aurrera pasatu biderkatzen. Baina kasunetan, bai, betetzen da, orduan propietatea aplikatu dezakegu. Bueno, orduan orain bagoaz deribatzera, eta hau deribatzeko aplikatu behar dugu zatiketaren aragua. Orduan, izendatzailean izango dugu x berbi. Eta zenbakitzailean, basiko gara. Goikoaren deribatua, bider bekoa egin behar dugu lehenengo. Orduan, goikoaren deribatua izango da, bi bider, log xen deribatua, bat zati x bider, bat zati ln oinarria, eta oinarria kasu honetan da 10. Gogoratu, logaritmo baten oinarria ez danean agertzen, guk jakin behar dugu dela 10. Orduan, goikoaren deribatua izango litzateke hau dana. Beraz, goikoaren deribatua bider bekoa, izango litzateke hau dana bider x. Ken, goikoa, bi bider log x, bider bekoaren deribatua, xen deribatua, bat hori ez dago jartzeko beharrik, baina jartzen dugu eta horrela gauzak argi geratzen dira. Orduan begira hemen, x eta x simplifikatu daitezke, eta jarraitzen dugu. Orduan, geratuko litzaiguke, bi zati ln 10, ken bi bider log x. Bueno, zer da gertatzen dena hemen? Hau ezin dugula horrela utzi, 3 maila ditugulako. Bat, bi eta 3. Askoz jota bakarrik 2 maila utzi daikeguz. Orduan, zelan kenduko dugu maila bat? Zenbakitzailean dagoena, zatiki berdinaren barruan sartuko dugu. Hau da, MKT egingo dugu hemen. MKT izango litzateke ln 10. Orduan, jarraitzen dugu hemen, eta izendatzailean x berbi, eta zenbakitzailean MKT egiten dugu, eta dana zatiki berdinaren barruan sartzen dugu. Geratuko litzaiguke, zatiki honen barruan, zenbakitzailea bi ken, bi bider log x bider ln 10. Eta orduan, goiko guztia zatiki berdinaren barruan daukagunean, begira, goiko zenbakitzailearen izendatzailea pasatu daiteke bera biderkatzen. Baina hori bai, zenbakitzaile guztia zatiki berdinaren barruan daukagulako. Orduan hau pasatu daiteke bera biderkatzen. Orduan, behan geratuko litzaiguke ln 10 bider x berbi. Eta goian izango genduan bi ken, bi bider ln 10 bider log x. Hemen egin dodana da ln 10 hori pasatu dutona aurrera biderkatzen, berdin dio ordena, ez da ezer aldatzen. Eta orduan hemen, azkenengo pausua izango litzateke zenbakitzailean biderkatzaile komuna ateratzea bi. Orduan izango genduan bi bider, bat ken, ln 10 bider log x, eta hori da nasati ln 10 bider x berbi. Eta listo.